egun baten, eta ditxo Julio Rosan jaize, da lehen esan dugune Javier hori, señor maestro soy yo, esan da, eta bere lehen guzue, Tobias, da, zerien, da, juntzi ibilizien, konteuen da, edarto, polito, ja etxerutz, gabeko amabizek muguruen, da, etxerutz datazela, da, Tobiasek zan oso kanpai jotun da, eta egilu eta esineko eta Javier, da. Ikesteko, kanpaiek ez ez joan, ja, azan tentetan, da besti, bueno, horrek balori daneako, da, ez ez jo kanpaiek hori ez eta. Jokitzuaz hartu, igune gora, kanpantorrera, da, joazen kanpaiek, ondo jota, da, joazen kanpaiek eta jente guztizek egintzera zen dudako egunerarra, da, jori, jente guzti zepastan da, tarrak zeketa, jori, guk ez zen duen, ero atarretxekue, ero armaztikue, ero errotakue, ero abletxekue. Osea, horre ez, horre, guk egin segida kalkula duen horri zeleiken. Da, bueno, atarretxekue ez txukizetan zeri, bueno, ja pentsetan ogeia. Da, orduen, konsegala zan, tenitakati zan, hori gure maixo famosuen, hainbeste latikazo artikue, da areke propini bai hartu eman, ezta? Da, maixu bizi zan, Caja da Rosa egon zan, lehen zera udaletxe egon zan, nire horretik, han egon zan Caja da Rosa. Da, behien bizi zan, kortabitarte, pelotareze. Da, goizen bizi zan maixu. Da, zei bane zerak, kanpekra, deituzak ez da hori, horrek, berak, da, guarda zeuliak ditu, ati izteko. Ati itxi egon, kapatorrakoen, da, berak guarda zeuliak ditu. Torrezien guarda zeuliak eta goezaten, hori Javier da, bera bajatute, ati handik aletik mermetan da. Venga, zabaldute. Nire nahiziek ez zu, neuk bajatuko, neuk gonaz da, neuk ekarriko zera eta nire abrak, guarda zeuliak ditu, guarda zeuliak hartute eruben zera. Da horrekie be, da zera, eta, bueno, ez dakit, kani garbitzen ibili ben, ez dakit, bueno, zerre entzin zen, da etorri zen. Da, klaro, hori deuzia baina, hori zen, meixu zen. Da hor lehen dik eguen, apur bat, goku. Da, bueno, paseu zen, da, gero urrengo beste egun baten behar, klaro, polito plantazien, ederto. Da, gaitxina, hori txarri zori hori, txos. Da, etorri ziren, da junzan directamente, da, beko aldetik, balore ibadeko, bajatu ari utxe torriari joten, utxe torriari, da zera. Da, besti bajatu izan, baixue, da, kotan zera. Da, besti horre bildu gotzat, da, arkondari laportut, zera. Kortabitartek urten da, kortabitartek ez epara bazen. Da, lehenek moztazen bat, muy desakoin ezeak, da besti. Da besti denunzizue, jarrioan denunzizue, da, por darle por atacar a la autoridad, ez dakizet, leheru eben, Partido Judicial da Markinera, karzelara. Hane zile, da, handik ero, beren koñetuk eta hor gestinio egin, konseilu ben etxera kartie, baina etxien urten barik, osea,